Bueno, argitan, honetan daukagu. Zenbat, 85 km orduko abiaduraz doiana, eta beste bat, beratxetik urten dana, 110 km orduko abiadurarekin. Lehenengoa, harien urten dana, justu ordu erdi egin duenean, hau da, ameti gora bera dagoenean, urten dago bestea. Atik urten dira, eta B puntuan harrapatzen dago. Orrun, tren biek, egin dabe, ametikona, kilometro kopuru bardina. Vale? Bigarren urten danak, egon da, te ordu, harrapatu arte, eta aurrekoak ordu erdi gehiago. Beraz, te gehi 0,5 ordu, egon da goikua. Vale? Biek egin dabe x kilometro, eta batek erabili ditute ordu, eta bestia te terdi ordu. Konparatzen badugu hause aurreko ariketarekin, denbora emon beharrean hemen emoten zen distantzia. Bai? Orduan, hartzen genuen ametik hasita lehenengo trena eta bigarren trena ametik hasita denbora berdina tratatzen dabe biek, baina batek itzen dau kilometro gehiago bestia baino. Kasu honetan, datua denez orduak, zenbat denbora daraman, ba, egingo duguna izango da konsidera bat ez tarten daula denbora gehiago, baina distantzia bardina egiten dabela biok. Tarduan, distantzia berriro denez abiadura bider denbora daukagu. Biek indabe x kilometro. Eta izango da, kasu baten, t bider, bueno, 110 t, katu, abiadura, 110 biderte, hau da, atzetik urten dana, eta horretik jundana, x, da, 85 bider, t gehi, kasuetan 0,5. Bale? Orduan, kasu honetan, daukagu oso errez, bardinketa metodo aplikatzeko. Eta izango dugu, 110 t, berdin, da, bidertu ingo dugu, 25 T, gehi, 42,5. Ze, sortze, 45, bider 0,5, da, zati bi egitea, 42,5. T, bestaldera pasako dugu, eta 110 T, ken, 45 T, geratzen da, 42,5. Eta men, dira, 25 T, dala 42,5. Hau da, tek denbora izango da 42,5 zati 25. Hau da, egiten baduzue, geratzen da 1,7 ordu. Orduan, bigarren trenak 1,7 ordu tarraten dago harrapatzen lehenengoa. Vale? Zete, da, bigarren trenak erabiltzen duen denbora. Distantzia egingo duten, ba, x denez 110 bider t, ba, bider 1,7, berdin, tengo dugu, kalkuladorarekin, 110 bider 1,7, berdin, 187 kilometro. Pepe.